Kaixo, bideo tutorial honetan irudien edo argazkien tamaina txikitzen ikasiko dugu. Irfanview programa erabiliz. Gainera, argazki irudiri hauek denak batera jaitsiko ditugu pixua. Hori da Irfanview daukan ezaugarri bat. Bueno, horretarako lehenengo gure argazkitik deskargatu ditugun irudiak bilatu beharko ditugu. Kasu honetan ikastarorako eta O unitatean froga egiteko igo ditudan argazki batzu daude. Aprobetxatu ditzakezue beraiek. Dago O formakuntza Picasa irudiak. Orduan, komenigarria da baita ere hau originala denez, hau kopiatzea eta gordetzea adibidez mahai gainean guk aldaketak egin ahal izateko. Vale, hemen ditugu ja. Hauek dira originalak. Ba espada ere originalekin ez nahazteko egingo dugu beste karpeta bat, sortuko dugu karpeta berri bat, eta hemen jarriko diogu izena txikituak. Horrela alde batetik izango ditugu argazki originalak, bere tamaina originalarekin, eta beste batetik, beste karpeta honetan gordeko ditugu guk txikitu ditudan argazki horiek. Vale. Bueno, orduan ja, gure argazkia ditugu, gure karpeta batean, gure erabiltzailean, eta orain Irfanviewren bila joango gara. Irfanview programa ikastolan baldin bazaudete, egongo da baita ere O unitatean programa portableak Irfanview eta hemendik irikitzen dugu. Dena den Irfanview hau ere jarriko dut Moodleetik zintzilik etxean baldin bazaudete berarekin lan egin ahal izateko. Programa portablea da, beraz ez du instalaziorik behar bertsio honek. Bueno, ja Irfanviewn sartu gera. Hemen B ematen baldin badiogu B teklari azalduko da leiho hau, conversión por lotes. Leiho berdina irikiko da archivo conversión renombrado por lotes ematen baldin badiogu. Vale. Hau da guri interesatzen zaigun leihoa. Orduan, lehenengo gauza onera ekarri beharko ditugu gure argazkiak. Gogoratu, kasu honetan, genitula argazkiak mahai gainean Picasa irudiak. Vale, hauek dira guk tamaina aldatu nahi ditugun argazkiak. Egingo dugu klik lehenengoan, eta gero maiuskula sakatuta azkenean. Horrela aukeratzen da. Vale, orduan, hau aukeratuta ditugunean egingo dugu arrastratu beko leiho honetara. Vale. Orduan hemen daude aldatu nahi ditugun irudiak. Goazen eskerreko konfiguradorera. Hemen egin dezakegu tamaina aldatu, izena aldatu, bueno, guk kasu honetan biak batera egingo ditugu. Egingo dugu txikitu eta gainera izena aldatuko diogu argazki hauei. Vale. Formato de salida JPG, hau ere markatuta utziko dugu. Patrón de nombre. Hemen aldatu dizakegu izena. Adibidez, jarriko dugu hemen ariketa. Adibidez, Eta gero hemen dauden almohadilla hauek esan nahi dute zenbat digitokoa izango diren zenbakiak. Orduan hau izango da ariketa 00 bat, ariketa 00bi, bueno, hau 100 arte, 10 arte, hori zuek ikusi nola egin. Oso importantea, directorio de destino para archivos resultantes, hau da, nun gorde nahi ditugun. Guk kasu honetan egin dugu karpeta bat, ez da, orduan karpeta hori bilatu beharko dugu. Examinar
mai gainean, hau kenduko dugu, Picasa irudiak hemen dago, eta hemen dago, hau da, txikituak. Honera ekarriko ditugu, bai, aceptar. Gero, hau ja egokituta daukagunean, hemen jarri behar diogu ze tamainara bihurtu nahi ditugun irudi edo argazki hauek. Horretarako emango diogu avanzadas. Vale. Orduan, hemen bakarrikan kaso egingo diogu momentuz honi. Redimensionar, ancho eta alto. Vale. 600, 400, 800, 600, bueno, hor dago muga. Ba espada ere guk jarriko dugu tamaina 800 bider 600. Vale. Hau web horri baten ikusteko nahiko tamaina egokia da. Eta emango diogu aceptar. Vale, ba jazta. Esan diogu izena eta tamaina aldatzeko, jarri diogu izena, egokitu dugu tamaina, ba besterik gabe emango diogu a comenzar. Vale, hemen esaten digu, 8 artxibo, ez ditu lakatsik egin, beraz, jazta. Vale, mila esker.